aurreko akta onartzea hala badagokio. Espadako zuen zer esatekori, bigarren puntura pasako garez, alkatetza dekretuak. Hauek batzordetan komentau gendu zen, zaki zauzer dako zuen galdetuteko, ostantzean aurrera ingo. Hirugarren puntu modure, 2021ko ekitaldi ekonomikoko kontu orokorra onartzea hala badagokio. Hau bere azalduta dau batzordean, EIBSeko Sergio dakogu hemen galderaren bat edo egin gura izan eskero. Eta ostantzean oskatuko dugu ere. Bale, aurrera egingo dugu. Ez boskatu behar du, barkatu. GTI. Ez. Amaia. Bildu. Abstenitu. Eta Nekane AJ. Bai. Nekane laukoto, bai? Zer? Danak ikusten dozu, ziker. Bai. Bale, hori da. Ez, GTIren esesko botoa, Bilduren abstentzioa, eta EAJren aldeko botoa. Bale, hau onartuta, bidaliko da herri kontuen epaitegira Gasteizera betiko moduen, eta, bueno, hau da akordioa, horretikan diktamen bat eta komisio bat egon zen, eta akordioa hartuta, bidaliko dugu. Tribunal Vasco de Cuentas Públicas era 2021ko ekitaldiko kontu orokorra, bale? Ondo. Hurrengo puntura pasatuko garez, laugarrena, finantza iragarkortasun txostenaren kontu ematea. Esalduko dut? Bai. A ber, hau, bueno, beste egoera batek beste pleno batzuetan ere egin izan dugu. Hau eskatzen digu 5/2013 foru arauak diru zaintza gerakin edo remanente tesoreria bitartez aurrekontu kredituak handitu egiten direnean, finantza iragankortasun txosten bat egin behar da, eta finantza iragankortasun txosten horren berri osoko bilkurari edo plenoari eman behar zaio. Kasu konkretu honetan, zein izan da aldaketa? Kanposatuko parkina, hasiera batean 95.000 euroko aurrekontu partide bat zeukana, 16.000 eurotan handitu behar izan da. Estimazioak egiterakoan, obra hau lizitatu egin da, eta estimazioak egiterakoan ikusi izan da aurrekontu partida handitu egin behar zela kopuru horretan, eta remanente tesoreria erabilita handitu egin da. Eta orduen beraz, hor da saltzen dana, taulaetan hori da saltzen dana, eta azken finean da, zue daukazuen txostena, akurbeta saltzea hemen plenoan, zergatik egin da aldaketa. Hori da kontu ematea edo berri ematea aldaketa honen inguruan, eta behin zuei hau azalduta, bidaliko dugu Bizkaiko Foru Aldundira, zerkitzen dira, kasu hauetan Bizkaiko Foru Aldundiari gero beratzen. Eskerrik asko idazkari, Alberto, esan. Bai, honetan gogoratzen naiz batzordean zalantza bat edo plazaratu genuela, eta ez zaigu erabat argi geratu
Honekin bateraren markesinarena bazi joan lizitazioan, bai, ez da, hori apurtxo bat berriro azaldu aldi guzu parkatu, baina horretze, karo, hemen ikusten dugu bakarrik partida bat dala mugitzen dana, nola baiteko gehikuntza daukana, baina aurrekontuetan dauzen bi partidari edo eragiten dio, orduan, ia azaldu aldi guzun hori apurtxo bat, mesedez. Bai, Alberto. Hau batzordean komentau genduen, gauzea da, hor obra bi, aktuazio bi dauzela, alde batetik parkina Kanposantu aurreko lurzoru horretan, esplanada hori horretan egia, eta beste alde batetik eguan beste partida bat markesina egiteko eta autobus geltokia rotonda albuko lurzoru zatitzu horretan, kontenedoreak eta dauzenak aurre egunean. Gauza da, bizitatzerako orduan, ikusi dozuen moduen arazoak oki dugu zela, ze merkatuan materia prima edo horren igoera dala eta ikuste izen du inorrezala sartuten oki gendun aurrekontuagaz obra hori egiten ez, lizitaziora esala inora aurkeztuko, eta, komentau izan dugu zen pertsonari danak esan zuzkuen gauza berdina ez, kostiak eta asko igo direla, soldatak bere igoera izan dutela, eta, gauza bat da, 2021 urtean abenduan zegoen egoera, eta momentu horretan aprobatu zen aurrekontua, eta beste bat, gaur eguneko egoera ez. Orduan, egin genduana zen gauza biak bateratu. Bizitatzerako orduan. Zebai esaten dozuzkuen gauza biak batera ateraz gero, aukera gehiago egongo zala lizitatzaileak edo kontratatzaileak sartuteko ez. Uno con otro, bata besteagaz, igual markesinakoa eta autobus geltokikoak konparazioz, diru gehiago zeukala sartuta partida gehiago orduan alkarregaz eginda, atraktiboagoa zela kontratatzaileak lizitatzen sartzeako. Orduan, naiz eta partida ezberdinak izan kontablemente udalean lizitazioa gauza biek atera direz batera. Eta zergaitia hori da, saiatuteko norbait sartuten obra hau egiten. Ez dakit, Iker hau barri kontu emotea da, edo buskatu behar? Ez, esan dudan moduan kontu. Bale, orain, eztaerak eta galderak baino lehenago, uste dut, proposatuko dugu urgentziaz sartutea 2022ko ekainaren 28 sexu askapenaren nazioarteko egunaren adierazpen instituzional bat. Honitxe, problemarik baduzue... Parkatu, Sergio, ernoaz konturatu oso zela, bai, parkatu. Vale, venga, eskerrak zuzuei. Venga, agur. Beraz, lehenengo bozkatu behar dugu presasko puntu modure sartutea, Iker? Bai. GTI? Bai. Bildu Amaia? Bai, ez. Bai. Nekane AJ? Bere bai. Vale. Hau batez onartuta hortentzia, venga. Bale, testua irakurriko dut. Hau komentatearen, adostasun batera heldutako testu bat da alderdi guztien partetik. 2022 ekainaren 28a, sexu askatasunaren nazioarteko eguna. Maiatzaren 17an, LGTB+ fobiaren kontrako egunean, esaten genuena errepikatzen dugu. Ekainaren 28an, LGTB+ arrotasunaren egunean. Arro gaudelako gure bizitzez, arro gure bizi historiaz, arro LGTB+ mugimenduagaz. Aurreko urteetan egin bezala, aurten ere, aldarrekatu nahi dugu euskal gizarteak afektibotasunari, sexuari eta generoari dagokionez aniztasunean bizitzeko dauen eskubidea.
53 urte dira New Yorken Stonewalleko istiluak gertatu zirela. New Yorkeko Greenwich Village auzoko Stonewall Inn tabernan poliziak egindako sarekadaren kontra. Eraso LGTB+ fobikoen datuak gora doaz. Armairuak presente jarraitzen du gure bizitzako arlo guztietan. Diskurtso patologizitzaileak ugaritzen ari dira. Eta ondorioz, gizartearen askatasuna arriskuan dago gai honetan. Horrez gain, belaunaldi berriengan ere jarri nahi dugu arreta. Oraindik ere lortzeke dauzkagun eskubide askoren alde ari baitira lanean. Aipamena egin nahi diegu gure lurraldearen mugetatik kanpo borrokan ari eta kolektiboari eragiten dioten giza eskubideen urraketen aurka altxatzen direnei. Honen guztiaren aurrean, antolatzea eta borrokatzea ezinbestekoa dugu. Gure kasuan, instituzioetatik politika publiko integral eta sendoak, perspektiba feministan oinarritutako zerbitzuak, babes kolektiborako eta autodefentsarako mekanismoak esartzeko bideak esartzea ezinbestekoa dugu. Horregatik guztiagatik, Gatikako udalean konpromisoa hartzen dugu gure herriko LGTB+ pertsonen bizitzen gaineko diagnostikoa egin eta honetan oinarritutako ekintza plan integral bat abiatzeko. Prozesu hau herriko LGTBI+ mugimenduko kideekin batera egiteko konpromiso hartzen dugu eta egon ezean erreferente eta norbanako ezberdinak aktibatzeko modua sustatuko dugu. Gonbita luzatzen diogu Euskal Gizarteari denoi eragiten digun prozesu honetan esku hartzeko kolektiboarentzat horren garrantzitsua den egun hau ospatzeko, atzo izan zen, eta ez ahazteko. Dei egiten dugu egunari ikusgarritasuna emoteko eta gizartea sentsibilizatzeko antolatuko diren aldarrikapen ekitaldietan parte hartzeko, bai sare sozialetan eta komunikabideen bidez bai kaletan. Txikia izanik ere, ekintza oro baita garrantzitsua aniztasunaren aldeko borrokan. Bale, hau da testua. Bozkatuko dugu. GTI. Bai. Bildu Amaia. Bai. Nekanea Jota. Bai. Bale, hau batez onartzen da ekainak 28 LGTBI buruzko bat. Horrengo puntu eta azkenekora pasatuko garen, 5. puntua, eskaerak eta galderak. Zepasten da Iker? Alberto. Bai, barkatu. 5. puntu horretara pasatu horretik, komentatu nahi dugu aurrekoan egindako bozketaren gainean aipamentzu bat edo egin nahi dugu. Bai. Eta da, gaur 29, atzo izan zen, berez, nahiz eta ospakizunak edo aldarrikapen egutegia zabalago izaten den, hurrengo batean igual ibili beharko dugula, ez dakit, erreflejo zapurtxu bat azkarrago. Eta gube horren parte, geure buruari egiten diogu kritika. Eta maiatzean ezin bada onartu testua bintzatzea, hemen badauz, dei egiten diogu herriari, deiak, behin adierazpena onartuta deiak ez dauka zentzu handirik pasata badago egun, ez da? Orduan, hurrengo baterako ia maiatzean, bestela, igual ezoiko pleno baten bitartez, edo adierazpena adosteko ibili beharko dugu refleju handiagoarekin. Besterik ez, esan nahi genuen honetan. Komisioan komentatu zen du, guk proposamena uste dut astelehenean edo biladi genuela, eta, esan zuen okeia bere gaurkoa izan da, oso apurita joan gara, bai zu bat nator Alberto, datorren urterakoa bertanok,
igual basut dinosu moduan igual maietzean, edo bueno, eso izko bat egitea bere, posible, ez daute jat. Bale, orain bai, bosgarren puntura pasako garez, eskaerak eta galdereak, zeu zer badako zuen. Bueno, nik bakarrik komenta, lehengo bere komisioan komenta nuen, baina, bueno, geratu daiten horre zeuzelan idazkariaga hartzen badu kontue, eta berantzat da galdera, idazkariantza ikerrentzat. Zelako baimena lortzen dute honek kotxea saltzen dedikatzen direna, zer publikoan eskaparatea jarrita, lur publikoetan eskaparatea jarrita. Horrek zelako baimena lortzen dabe udaletxetik. Utilización de espacio público, como se me ponga, zelan da hori. Bueno, lurzoroa zu dinosu moduan publikoa da, bai. Kotxe horrek ez dakit zedaka, alkiler de kotxe zolan egiteko, hori pegatina bat dauka. Hori dinosu, ez? Nik ez dainot pegatina erabateko edo besteko. Leku publikoan negozio pribatu bat badago, hori nola regulatzen da. Hor badagoz baita ere erresponsabilidade batzuk eta beste gauze asko. Leku publikoetan gauzak eta ondasunak edo dana dela dauzkaten zera, ez? Responsabilidadea. Inok ez daki ezer, edo zu dana dakizue eta gu ez gara enteratzen, edo zauzer, daino nik, niri galderetu den deuzte jente piloak, hau zelan da zen, nipere montaguro otolako rollo bat, eta bala, hostia, nik ideari bez, eta galdetzen nago, baina hemen ez dago barririk. Bueno, Iker begiratu Mikelek Dinona, zelan regulata daun hori, eta holan danok jakingo dugu, eta datorren jabeteko komisioan informaten dozu ze lege dau, zer dagoen buruz. Ondo ikusten dozu? Bai, Mikel? Bai, urte bete baino gehiago da, hori holan dauna, aurreran zen bere. Ba, begiratu mesedez Iker, bale? Bale. Bale, ba, bueno, besterik ez badako zuen nire partetik ere, San Pedro egun polibete pasa danok eta ustaian ikusten garez. Zaindu, parkatu, Alberto, esan. Bai, uste nuen errondarekin jarraituko zen. Parkatu. Ni bakarrik galderatxo bat bota nahi diot udal gobernuari, eta bada pasaden astean egindako autopista elektrikoaren kontrako manifestazioaren gainean zenolako balorazioa egiten duzuen, eta gero bestetik ia ikusita Gatikako hainbat eragileek sinatu zutela horretarako deia, ia Gatikako udalak zergaitik ez zuen horretan beren beregi bere izena jarri edo deia egin, besterik ez. Bai. Balorazioa eskatuten dozunean, Alberto, guk azkenean elkarte batek egiten dagoen deialdi bat errespetatzen dugu, beti bezala, Gatikako udal talde gobernuak proiektu honegaz hasi zirenetik, aspaldiko, aztakit zenbait urte dagoazun honegaz, 5 urte baino gehiago, pentsatzen dut, udalak berez talde gobernua ez da inoiz pankarta baten atzean joan inongo lekura, ez horrelako ekintzarik. Udalak bere kompetentzia edo, berak dituen ahalmenarekin proiektu honen kontra egin dugu eta egiten dugu.
plataformarekin erlazio oso ona hartu ona egon da, denbora guztian egon gara batzarretan eta baina naiz eta erronka barrina izan danok, gure egiteko moduak, ez orain urteetan zehar bakoitzarena izan dugu, ez? Eta bueno, Gatikako udala urtean 375 egunez 24 ordutan dago pankartaren atzean. Ez dugu joan behar inongo jaietara manifestaldi batean. Eta, bueno, hori da. Baina egoera ez da aldatu udala bardin da. Bueno, ez gara sartuko debatean, baina manifestazioaren helburua esan inongo jaietara joatea. Txosnetara maiten zen mundian, eta ez horretik inote, ez dinote. Bai, karo, nolabait ukitzen dituen, proiektuak ukitzen dituen bi herri elkartu nahian. Baina Marurikoak ere egon ziren, Lemuizkoak ere etorri ziren, baina, bueno, ez tekot orain asmorik horren gainean debatitzeko. Baina nik usteot aukera ederrak pasatzen utzi duela udal gobernuak. Ez dut esango EAJak, baina udal gobernuak bai behintzat. Eskerrik asko, Alberto. Besterik ez badago, orain bai amaitzen dugu gaurko pleno esan bezala, San Pedro egun politek